Gure gorputzeko hainbat organo osatzen dute iraitz aparatua. Hauek dira organo horien izenak: giltzurrunak, ureterrak, maskuria eta uretra. Organo guzti hauen funtzioa edo zeregina gure gorputzak egiten duen mantenugaien errekuntzan sortzen diren hondakinak kanporatzea da. Prozesu hau giltzurrunetan hasten da. Giltzurrunak gerriaren aldean dauden babarrun formako bi organo txiki dira. Odola giltzurrunetara joaten da eta hor garbiketa egiten da iragazkien bidez. Geroago iragazi denean pixa sortzen da hondakinekin. Gernu hori giltzurrunetatik ureterren bidez maskurira pasatzen da, han pilatzeko. Geroago maskuria beteta dagoenean txisa gurea sentitzen dugu. Azkenik txisa eginez uretratik kanporatzen dugu gernua. Baina gernuaren bidez ez dira gure gorputzeko hondakin guztiak kanporatzen. Izerdiaren bidez ere botatzen ditugu hondakinak. Gure larruazalean izerdi gureinak daude, batez ere besapeetan, eskuetan eta oinazpetan. Beroa egiten duenean poroetatik izerdia kanporatzen dugu. Botatzen dugun izerdia gas mineralez eta batez ere urez osatuta dago. Giltzurrunetako mina ez izateko eta iraitz aparatua ondo funtzionatzeko bi aholku eman nahi dizugu. Bata kirola egitea da. Eta bestea ur nahiko edatea da. Agur!